Esku hartu dio, iharra eta sumeldua, eta zer moduz dagoen galdetu dionean, abaituaren gana itzulia zuen burua zuzendu, eta hotz nekatu ez, ¿para qué te has molestado en venir, Juan? Esan dio Andaluziarren hizkera sarratuan. Kepak ez omen daki zein Juanekin nahazten duen. Ingresatu aurretik, orientatzeko arazoak baldin bazituen, erabat galdua eta nahazia dago orain. Neurri handi batean, eguneroko espaziotik ateratzaren ondorioa da noski bere irudiko, baina baita zaharrei sobera orduri jarrez daitezen antza, ia, sistematikoki eta gehienetan kalterako aloperidol bezalako psikofarmakoak ematen dizkietelako. Onartzen du semeak baduela kesatzeko motiborik. Amak buruan kolpe handia hartu duenez, jauzita eta konortea galduta ere egon baitzen ingresatu egin zuten. Neurokirurgian aztertu ondoren, hematoma subdural handi bat antzeman zioten, interbenitu gabe eta giza birzurgatu zena. Emakumeak ez zuen ibili nahi ordea, semearen esanetan sufritzeko gaitasun itzela izan arren kezu zen, eta garrasi bizian hasten zitzaion erizainek transituan bueltaka ibiltzera behartzen zutenean. Medikuei jakinarazi zien ibiltze saioak tortura zirela eta emakumeak egia sufritzen zuela, baina ez zioten jaramonik egin. Pertsona bitzi eta problematikotzat jotzen zuten, irakurtzen ikusten zutelako, hala uste du. Beren lana zela gaixoari zer komeni zitzaion jakitea erantzun zioten, eta hoetik ateratzen zuten goiz eta arratsaldez alferra eta kesatia esaten ziotela, naiz oin gainean ezin eta oinazek keinu handiak egiten zituen.